Dakizun bezala, oain arte, Gipuzkoako ikastolen jaia edo kilometroak ba, ikastola batek antolatzen du, eta jai egun bat antolatzen dugu urriaren lehenengo igandean. Igande hori ja markatua da Euskal Herriko hainbat jaiekin batera egutegian, Euskal egutegian, ez? Eta nahi duguna da, pixka bat egun horretan ikastoletan sortzen den jarduera kulturalari eman nahi diogu espazio bat, bai? Eta ez bakarrik egun horretan, baizik eta urte osoan zehar ere antolatuko ditugun jaialdiekin, herrialdean zehar antolatuko ditugun jaialdiekin. Gure lelo nagusi euskaraz bizi bada, ba bizitza horretan sartu behar dugu. Orduan, bueno, garbi dago, aisialdi ereduan ni gainera ekarriko nukela eguneroko tasunera, eskola barrura, ela barrura. Aisialdia ez da gauza bat, eta eskola da beste bat. Neurri baten bai, baina beste neurri baten uztartu daitezke. Aisialdi azkenean da, persona batek beraderentzat nahi duena egiteko daukan denbora libre hori. Bai? Denbora libre horretan, eredu asko erdeldunak dira, eta gure lana bada horrek euskalduntzea. Eta hor bai ikastolok badaukagula lana. Eta nik uste dut, oitzen baditugu gure ikasleak gelan hitz egitera, gu isildu, irakasleok behingoz isildu, ahoa itxi belarriak ireki, eta uste badiegu ere hitz egiten ohitura bihurtzen da beraien artean, eta aisialdian euskera hori erabiliko dute. Lehenengo euskalduntasunaren kontzeptua, ez da berdina euskera irakatsi, euskeraz irakatsi, edo euskeraz bizi, eta ikastoletan euskeraz bizi gara, eta lortu nahi dugu lehen esan dudan ikasleen arteko ohitura hori euskeraz bizi daitezen ikastolatik kanpo. Hori alde batetik eta bestetik, euskalduntasuna entitate moduan, osea, identitate moduan. Oin oso modan dago zer ciudadano del mundo, munduko hiritar. Eta ondo dago, eta mundura irekita gaude, baina munduari gure euskalduntasuna eraman behar diogu, gure identitatea eraman behar diogu. Eta...